2022 2023 urte hau oso emankorra izan da. COVID garai batetik oraindik ateratzen hasi ginen. Garai hortan ere presoen aldarria kalean presente mantenduz eta egoerara moldatuz. Euskal Herriratzeak ematen jarraitzen zuten, baina Entzutegi Nazionaleko Fiskaltzaren jarrera irmoa ikusten hasi ginen. Hor izango genituela prozesu osoan garbi erakutsiz. Baina herrietan eta maila orokorrean antolatzen eta dinamikak martxan jartzen jarraitu dugu. Urte honetan, izan bidea dinamikari beharrezko amaiera bat eman eta kilometroak egiteko erronka borobiltzeko asmoz, urriak 8 genuen erronka nagusia. Denontzako ekimena, mobilizatzailea, aldarrikatzailea eta lortzen genuena balioan jartzeko, jaigiroan emateko egun handia. Kilometroak egiten jarraitzen genuen. Herriz herri, auzoz auzo, oinez, korrika, edo altzen moduan, irudi berritu eta dinamikoak lortuz, eta guztion parte hartzea bilatuz. Tanta, gutxinaka bada ere, Euskal Herriratzeak ematen jarraitzen ziren. Etxeratze prozesuan ordea, oztopo nagusi batek tarteka indarra hartzen zuen bitartean. Baina gu gurera, pedalkadaz pedalkada, jaietan, gure mezu eta aldarria erdigunean kokatzen joan gara. Bide honetan ere harremanak garatzen joan gara, eta gure dinamiketan parte hartzeko lekua eginez, urriak 8erako ere babesak lortu genituen. Eta lan asko egin ondoren, urriak 8, gure mezua moldatzeko baliatu genuen. Mobilizazioan kolorearekin jokatuz, egitarau oparoa eta guztiok ondo pasatzekoa eskainiz. Egun zoragarria. Pila kargatu genituen animoz eta ilusioz. Hala ere gutxi irauntzigun. Berehala berriro erregresioak. Gutxitan entzun genuen hitza eta hemendik aurrera mamu bihurtzen ari dena. Aukera gisa ulertuta, prozesua zein izango zen eta zein ziren oztopo nagusiak azpimarratzeko baliatu genuen jendartean.
Eta oraingoan bai, gabonetan, jada 11 ekimen herri-herri, plazetan, espetxetan, elkarrekin. Bien bitartean urrunketa bere amaierara iristen. Eta guk gure mezua eta iruditegia eguneratu, moldatu genuen. Aro bat itxi nahian eta berri bat irudikatu nahian. Aktibazioa eta harremanak behar beharrezkoak izango direla erakutsiz. Ikur berria lauezetara zabaltzen saiatu gara. Mapa kendu diogu, bai, baina geziei jarraitzen diogu. Eta berriro denak Bilbora, denon beldurrei aurre egin eta argazki indartsua lortu genuen. Mezu nagusia erdigunean jarriz eta irudi eta mezu berria erdigunean kokatuz. Honengatik eta askoz gehiagogatik, zorionak. Urte emankor eta paroa, bai presoen egoerari dagokionez, baina baita gure komunitateari dagokionez ere. Animo eta jarrai dezagun bidea eginez, denak etxean izan arte.